Durangoko azokaren 57. edizioa aurkeztu dute gaur landako gunean. Abenduaren 7tik 11 bitartean ospatuko da euskal kulturaren azoka handia. Egungo erronkak eta nobedadeak azaltzeaz gain, aurtengo leloa eta irudia aurkeztu dituzte. Kaixo guztio eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 11 ditu gaur, asteartea da, aipatu bezala, Durangon aurkeztu berri dute aurtengo Durangoko azokaren nondik norakoak. Bertan da, Aiara de Urreta lankidea, eguerdion Aiara, aurtengoa bai, gainera presentziala izango da. Konta iguzu? Durangoko azokak estanda egingo du abenduaren 7tik 11. Ohiko formatua berreskuratuko du Durangoko azokak eta online dendari eutziko dio gainera. Landako gunea guztiz bestelako irudia hartuko du, momentu honetan utzik ikusten dugu, baina abenduan beteta egongo da, jendez gainezka egongo da, edukierak ez baiteira egongo eta aurten euskal sortzaileen estanda izango da. Neurri murriztailerik gabeko Durangoko azoka, abenduan datorrena eta jakina da, gainera Durangoko azokaren kartelak esanez beterik daudela beti. Aurtengoa nolakoa dator, Aiara? Euskal sortzaileen estanda izango da aurtengo Durangoko azoka. Rumen Ramosek egin du aurtengo kartela eta binka bat irudikatu du kartelean. Izan ere, azken 3 urteetan azoka beste formatu batean eginda, baina aurten azokak bere betiko formatua berreskuratuko du. Pozik gatoz. 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda. Estanda aipatu bezala Durangora helduko da. Abenduaren 7tik 11 eta orain bai kartelaren egilea ezagutuko dugu eta kartela bera ere, nondik norakoak aurkeztu dituzterako gaur goiztean. Ez dugu korte hori aurrera jarraituko dugu eta Aiara, ezan bezala guneak ere izango dira aurten, ezta? 5 eguneko egitarau zabala izango du Durangoko azokak. Irudimena, Sugar Ganbara, Ahotzemena, Kabaia, Talia eta Estenatokia izango dira aurtengo guneak eta urriaren 15 arteko tartea dute euskal sortzailek bertan izena emateko. Izan ere, Gerediaga elkarteko kideek azaldu dutenez, disiplina askotariko sortzaileak biltzea nahiko lukete. Oraindik zabalik dagoela sortzaileek beraien lanak gune desberdinetan aurkezteko epea. Eta urriaren 15ean amaituko dela. Beraz, hemendik, azokako partaideei beraien lanak aurkezteko eskaria egin dezaten egin nahi diet aurtengo azokan ahalik eta egitarau zabal, anitz eta gozagarriena osatzeko. Aldatuta hezkuntza komunitateko eragile gehienek kezkaz ikusten dute Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurreproiektuaren zirriborroak hizkuntza ereduaren gainean duen zehaztasun falta eta hori osatzeko dokumentu bat ondu dute. Proposatu dute euskara hizkuntza eredu orokor eta inklusiboa izatea eta ikasle guztiei euskalduntzeko eskubidea bermatzea. Gutxiago duen horrengan baliabide gehiago jarri beharko direla derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean ikasle guztiek edozein jatorri edozein ingurunekoak direla bebi gaitasun horiek eskura ditzaten.
Eta Osakidetzako gehiengo sindikalak berriro utzi du osasuneko mahai sektoriala, zuzendaritzaren jarrera inposatzailea eta negoziatzeko jarrera falta salatu dute sindikatuek. Azaldu dutenez, Osakidetzak proposatutako gai batzuk formalki barneratzen baditu ere, bileran ez du negoziaziorik ireki nahi. Eta Arbonako Berruetako 3 etxeak eta 4 hektarea lur erosi nahi zituen Parisko bikoteak atzera egin du. Laborantza lurren 12 hektareak erosi dituen Pauline de Surmont laborariaren kontra auzitara jotzeko borondatea ere agertu dute. Naiz eta eroslea laboraria izan, nahi dugu erakutsi gaur egun, laborari hori ez dela hemen bidarteko gutununtziontan agertzen den bezala ez dela hemen lanean ari laborantza egiteko, baina bere laborantza aktivitatea 80 kilometrotan dela, Larribaren eta bere bikotearekin hain izan. Gutununtzi hau baliatzen du erraiteko nahi duela ondoan erosiak bonan, baina hori ere bertze manera bat desbideratzeko eta ez onartzeko guk denek laborari bezala onartzen dugun desmartxa, usaiako desmartxa, egan nahi behita, zaferrak erosten duelarik lur eremu bat, jortzen du kandidatura dei bat, eta ondotik zaferrak erabakitzen du nok duen lehentasuna. Beaz, hor laborari emazte horrek egiten duen edo baliatzen duen manera, zinez bortizkeria bezala senditzen dugu, eta ez dugu onartzen, eta juridiko bidea baliatuko dugu, eta auzitegirat joanen dira lurzean jarekin, eta behar bada, ikusiko handoko egunetan, zafeja ere behar bada joanen da auzitegirat. Eta Usantzoloren desanexioa behin-betiko fasean sartuko da gaurtik aurrera. Galdakako udalak iragan udaberrian herri galdeketa bat antolatu ondoren egindako segregazio eskaera batzar nagusietara iritzi da, bere etorkizuna argituko duten 2 bozketatik lehen egiteko. Foru legeak aukera ematen du udalerri berriak sortzeko 2005 bizilagun baino gehiago izan ez gero. Foru gobernuaren ustez, beraz, ez dago eragozpen juridikorik Usantzoloren desanexioa gauzatzeko. Halaber, uste du Usantzolok udalerri gisa duen jasangarritasuna bermatuta dagoela. Galdakoko udalak egindako azterlan opare baten oinarrituta adierazi du hori. Galdakaok bere diruzentzako 6 milioi inguru eta 25 funtzionario utzi beharko lizkioke udalerri berriari martxan jardin. Aurrekari horiekin erabakia batzarren esku geldituko da eta ebazpena datorren astean edota azaroan espero da. Eta Kataluniako 7 kontseilari berriek karguaz jabetu dituzte gaur goizean. Kargu hartze ekitaldiaren ostean exekutiboak bilera egin du eta Aragonesek legealdiari eusteko erronka du aurrean aurrekontuetatik hasita. Junts per Kataluniako gobernuko kide hoiek salatu dutenez gobernuak ez du legitimitate demokratikorik, aurrekontuak ez dituela babestuko iragarri du gainera, eta PSC-ren babesa izatea baztertu du oraingoz Eskerra Republikanak. Ingurumarri horretan, legegintzaldiari eustea eta etorkizun hurbil batean aurrekontuak onartzea ditu erronka nagusi gobernu eraldatu berriak. Eta Madrilgo ministroen kontseiluak oniritzia emango dio gaur Europako batzordearekin hitzemandako kontingentzia planari. Kontsumo elektriko
elektrikoa oroar 110 murrizteko eta puntako orduetan nahita ez 105 murrizteko. Planak gomendioak eta erraztasunak jasoko ditu efizientzia neurriak aplikatzeko eta horrek faktura murriztea ekarriko die etxei, industriari eta merkataritzari ere. Energia aurrezteko eta eraginkortasunez erabiltzeko neurri berriak izango dira, abuztuaren batean onartutakoei gehituko zaizkienak, hala nola temperatura mugatzea edo erakusleioak gauez itzaltzea. Besteak beste, Moncloak mugatu egingo du galdara komunitarioak dituzten bizilagunen komunitateek ordaintzen duten gas naturalaren prezioa. Azpeitiko udalak herri batzari irekia deitu du gaur arratsalderako Statkraft enpresa norvegiarrak 2 parke eoliko eraikitzeko proiektua iragarri ostean. Enpresako arduradunak ere izango dira bertan. Bien bitartean, hainbat herritar antolatzen hasi dira proiektu horiek ez dituztelazko begi onez ikusten eta bilera deitu dute Azpeitian bertan ere. Urriaren 12an bihar mendiz-mendi Bergarako Elosuara joateko deialdia egin du Gipuzkoako mendiak azketaldeak, parke eolikoen proiektuen kontra daudela adierazteko. Norvegiako Statkraft enpresak 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 92 milioi euroko inbertsioarekin. Azpeitia, Errezil eta Zesto artean eraiki nahi dute lehena, Piaspe izenekoa, eta 32 milioi euro inguruko inbertsio eskatuko du. Proiektua gauzatuz gero energia 24.000 etxe ingururi emango diola aurreikusten da. Bigarren parkea Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute, eta itxaraz izena izango du. Piaspe baino potentzia handiagoa izango du, 54.000 etxe inguru hornitzeraino. Azken honek 60 milioi euro inguruko inbertsioa beharko du. Testu inguru honetan herritarrei Piaspe proiektu eolikoaren inguruko azalpenak emateko batzarra deitu du Azpeitiko udalak. Astearte honetan Soreaso antzokian izango da bilera arratsaldeko 7etan hasita eta herritarrei hara joateko deia egin die. Erakundeak proiektua zuen ikuspegi azalduko du bilkuran eta gainera proiektua gauzatzeko interes agertu duen Norvegiako Statkraft enpresako kidek ere emango dituzte azalpenak. Herritarren artean jakiteko gogoa eztabaida eta kezka sortu dela eta lasaitasun mezua helarazi du udalak. Gainera gardentasunez aritzeko duen konpromiso berretsi eta zentral eolikoaren proiektua aurrelanketa fasean dagoela adirazi du erakundeak. Bien bitartean batzarra baino ordu erdi lehenago 6:30 zentral eolikoekiko desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Sainu Bizirik taldeak. Udaletxe aurrean egingo dute protesta mendiak ez industrializatu lelopean. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak eta Elkarrekin Podemosiuk aurre akordioa egin dute diru-sarrerak bermatzeko errenta berriari buruzko lege egitasmoan. Talde moreko kideek astearte honetan emango dituzte adostutakoari buruzko xehetasunak, baina aurreratu dutenez, eskuratu ahal izateko adina 23 urtetik 18ra igaroko da. Diru-sarrerak bermatzeko eta gizarteratzeko euskal sistemaren legea joan den maiatzean onartu zuen Gobernu Kontseiluak eta diru-sarrerak bermatzeko errentaren zenbateko handitzea aurreikusten da, baita familia kalte berenek, hala nola adingabeek eta pentsiodunek jasotzeko baldintzako betzea ere. Eta ELA sindikatuak urriaren 28an greba egitera ditu Bizkaiko ostalaritza sektoreko 25.000 langilei. Ostalaritza egunarekin bat eginez, kale jira informatiboa egiten ari dira orduotan Bilboko 7 kaleetan zehar. Lan hitzarmena negoziatzen ari dira eta KPI-aren bermea jasotzea eskatzen dute, besteak beste. KPI-aren bermea soilik ez, beste eskaera batzuk ere egin ditu sindikatuak, lanaldien benetako kontrola eta erregulazioa, urteko orduen murrizketa, aldi baterako ezintasunagatik bajaren estaldura eta logela ratioen murrizketa pisu zerbitzarientzat esaterako. Eta gai zaldatuta, udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batipat maztigintzan. Aurtengo usta, espero zen baino lehen jaso behar izan dute, eta horrek ondorioak izan ditu Arabako Errioxako upategietan. Sakonean aztertu dugu sektorearen egoera. Udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat maztigintzan. Aurtengo usta espero zuten baino lehen jaso behar izan dute, eta horrek ondorioak izan ditu Arabako Errioxako upategietan.
Hala ere, egoera oso desberdinak bizitzen ari dira maastizainak haien baliabideen arabera. Kandido Beza upategi familiarra da, Villabuena Araba Eskuernagan kokatuta dago, eta familiako kideen artean aurrera eramaten dute. Upategi familiarra gara, lehen orain ja gero eta gutxiago, baina Arabako Errioxako eredua izan dena orain arte. Orduan mahatsa biltzeko bai behar dugu jendean. Eskuz egiten dugu, gurdira botatzen dugu, eta gero ja lagoetara, andanetara. Hartzidura eta gero, mahatsa oinekin zapaltzen dugu. Zintzo upategiak berriz aurten ikaragarrizko aldaketa bizi izan du. Villabuena Arabako upategia zen eta oso txikia baita ere. Alabaina inbertsio handia egin du eta Guardian upategi berria ireki dute baliabide eta teknologia berriekin. Oraintxe heltzen dira traktorea mahatsarekin eta deskargatu egiten dugu tolban. Gero doa despaliladora batera, non banandu egiten dugu fruitua, mahatsaren fruitua, alde batetik eta bestetik raspon. Hori doa depositoetara, tanketara, eta horazten da fermentazioa egiten. Aldaketa izan da izugarria, izugarria eta hobera. Hemen nola ditugu makinaria berria, prensa berriak, ardo mota ezberdinak egiteko, ere bai, orain arte ezin izan ditugunak egin. Aipatu dugunez, lehorteak eragina izan du aurtengo mahatz bilketan, baina ondorioak oso desberdinak izan dira upategietan. Madurazio prozesua ez da berdina izan, mahatsak behar du bere ibilbidea egin, bere denbora behar du. Bai kolorea, bai aziotasunean eta nabaritzen da. Azkenean ez da izan zera prozesu normala. Txikiagoak izan dira eta pisu gutxiagokoak, orduan murriztu egin da pixka bat uzta. Sorpresa bat eraman dugu, ze oso kezkatuta eta beldurtuta geuden. Aber aurtengo mahastiak nola konportatuko ziren, zein motatako kalitatea izango genuen, eta egia esan sorpresa bat eman digu mahastiak, ze gogorra den landare hori, eta nola ekarri duen fruitua oso pozik gaude. Horrekin batera beste bereizketa bat aintzat hartu behar dugu, zigilua. Bi upategiak Arabako Errioxakoak dira, ahatik soilik Kandido Beza Arabako mahastiak zigilu berriaren alde dago. Mahastizainek azpimarratu nahi izan dute izen berri hori beharrezkoa dela euren nortasuna zaintzeko. Mendia eta Ebro artean kokatzen da. Horrek eragiten du eguraldi berezia, lur bereziak. Eta gero mahastien kokapenak, aldapatsuak, mahastiak txikiak dira. Dena eskuz egin behar izaten da. Azkenean ari gara esaten gure nortasuna dela, gure mendeetako eredu bat mantendu nahi dugula. Eta aurrera jarraitzeko hilala bizikoa dela uste dugu guk bentsat desberdintzea, diferentziatzea. Momentuz, aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin komertzializatuko da, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena atzeratu delako. Alabaina, hurrengo urteko uzta zigilu berriarekin kaleratzeko asmoa dute. Eta nazioartera begira jarriko gara, Berosatruztegi nazioarteko berri emaiaren eskutik, eta hain zuzen jopuntuan izango dugu biharko eguna, urriaren 12, urriaren 12 dakizunez Espainian hispanitatearen eguna ospatzen den bitartean, erresistentzia indigenaren eguna bezala aldarrikatzen da Hego Amerikan eta mundu zabalean ere, Berosatruztegi. Halaxe da, hispanitatearen eguna edo arrazaren eguna. Hala ezagutzen zuten Latinoamerikako hainbat herrialdeetan. Egun ordea, desente izan dira izen hori atzean utzi eta bestelako ezaugarriak gora aipatzeko izen aldatu diotenak. Boliviak esaterako Evo Moralesekin 2011an, Boliviako estatu nazioan itzen deskolonizazioaren eguna izenatu zuen urriaren 12. Edo Guatemalan, adibidez. Erresistentzia indigenaren eguna izenez ezagutzen da batez ere mugimendu sozialen artean. Kasu honetan, estraktibismoaren kontra antolatutako komunitateen papera azpimarratu nahi izan da. Estraktibismoa kolonizazio berri gisa ulertzen da eta baliabide naturalen ustiatze basatiari deritzo. Hala nola, petrolioa, mehatzaritza eta abar.
Adibidekin jarraituta Kostarrika dugu. 1984an kulturen eguna izendatu zuen, eta Hezkuntza Ministerioaren web orrian irakur daitekeenez, izen honekin herrialdea osatu duten 3 adarrak hartu nahi dira kontutan: Espainiako konkistaren sustraiak, indigenenak eta baita afrikarrenak ere. Baina ez dira bakarrak. Ekuadorrek, Peru, Txilek, Argentinak, Mexikok ere berrizendatu dute arrazaren egun hori. Eta denek ala denek dute oinarrian justizia, aniztasuna edo kulturartekotasuna. Egia da, pausu garrantzitsu bat dela herrialdeetan bertan dauden nazioak onartzeko, baina alfonbrapean, kasuan hitzetan, asko gelditzen da oraindik garbitzeko. Ildo honetatik, bero, herri indigenen biziraupenerako ezinbestekoa izaten ari dira, azken aldian Hego Amerikan ospatzen ari diren hauteskundeak, Brasilen esaterako, zer dago jokoan bigarren itzuli honetan? Estraktibismoa aipatuta eta horren ildotik Latinoamerikako herrialde gehienetara eraman daitekeen terminoa da zoritxarrez, eta baita Brasilera ere. Urriaren 2an ospatu ziren hauteskundeen ondoren, indigenek 2 emakumeren ahotsak izanen dituzte diputatuen kongresoan bozgorailu. Sonia Guajajara eta Celia Xakriaba diputatu federal izendatu baitituzte. Sozialismoa eta askatasuna alderdikoak dira biak, eta euren diskurtsoak erdigunean jarri nahi ditu indigenen eta jatorrizko herrien kezkak. Ingurugiroa, justizia eta inklusioa direnak. Celia Xakriabak gainera argi du Brasilen jokoan dagoena lurra dela, eta lurra enpresaria handien artean banatzen ari direla. Konteksto y akzion berri paperak hauteskundeen aurretik elkarrizketa bat egin zion, eta bere hitzetan nazioarteko diplomazia berreskuratzeko ingurugiroa eta beraz ekonomia kontutan hartzea ezinbestekoa dela. Esaterako Bolsonarorekin aktivista indigenen erailketek nabarmen egin zuten gora. Modu honetan beraz, nazioarteko enpresek baliabideak ustiatzen jarraitzeko trabetako batzuk desagertu egin ziren. Lula eta Bolsonaroren izenak behin eta berriro entzunen ditugu bigarren itzulia, urriaren 30ean ospatzen den arte, baina ezin ditugu antzi, halako ahotsak egon badaudela eta egunero eta aspalditik dabiltzala ingurumenaren babesaren alde eta jatorrizko herrien eta indigenen eskubideen alde tinko borroka. Bestalde, bero, Kolonbiaz ere hitz egin behar dugu ELN gerriak, eta gobernuak iragarri dutelako azaroan egingo dietela berriro bake elkarrizketei. Zein testu ingurutan ulertu behar da hurbilketa hau, bakea sinatu eta 6 urtera? Iban Duque boterera iritsi eta 2018tik geldirik mantendu den prozesua izan da, baino aurten Kolonbiako gobernuak, Gustavo Petro buruan eta Ejército de Liberación Nazionalek Venezuelan negoziazioi berrekiteko konpromezua erakutsi dute. Venezuelarekin batera, Kuba eta Norvegia izanen dira elkarrizketak modu egokian ematen direla ziurtatuko duten herrialdeak. Gustavo Petro lehendakari bihurtu zen, aurtengo abuztuan, eta ordutik aldaketa garrantzitsuak lortu dituela, esan daiteke. Adibidez, motzean, proposatutako zerga erreforma denbora errekorrean onartu zuten kamerak eta senatuak, edo nekazari eta abeltzainen artean lurrak banatzeko konpromezua hartu du. Azken hau, Farkekin sinatutako bake akordioaren lehen puntua da gainera. Horixe baitzen, kanpainako ezinbesteko betebeharra bakea. Horren harira, presidenteak adierazi du azaroan hasiko dela prozesua eta ezinbestekoa izanen dela herritarren parte hartzea. Horrekin batera, kanpo araziotako ministro den Álvaro Leibak adierazi du estradizio eskakizunak bertan behera geldituko direla. Bere esanetan, bakeari buruz hitz egitea, baina ondoren estradizioa eskatzea zentzugabekeria litzateke. Betiereko gerra batean sartzea bezala litzatekeela uste duelako. Ematen du beraz konpromezua irmoa dela, ikusi beharko da hitzak egitate bihurtzen diren, eta gutxika Kolonbiak urtez urte bere gain izan duen zama hori arindu eta argizpiak agertzen hasten diren. Eskerrik asko, Bero Satrustegi, eta Kolonbiatik Argentinara egingo dugu salto, Argentinan bertan ere egiten delako euskaraz. Makatzinen ospatu den euskaraztea da horren erakuslea. Argentinako euskalduentzat ez ezik, herrialdearentzat berarentzat ere garrantzi handiko astea da. 1500 biztenako herri txiki bat da Makatzin, eta aste honetan 1500 lagun baino gehiago bildu dira bertan euskaraz zabaltzeko eta euskal kulturari bultzada emateko. Antolatzaileen arabera, Argentinako 50 euskal etxe
urte baino gehiago hurbildu dira, Perutik eta Uruguaitik ere. Euskal Herriko presentzia nagusitu da egunotan beraz, eta euskara eta dantza izan dira ardatz nagusiak. Azken dantzan, 24 dantza taldek hartu dute parte. Bertan izan da Markos Tedin gure berri emaile berezia. Prestatu dugu hemen gaude ditzen den proiektu bat, bidaia bat izango dena, bidaia kulturala ditu dioguna, eta asmoa da, hurrengo hilabetetan, Hego Amerikako euskal kulturarekin eta euskaldunekin lotura duten lekuetatik pasatzea, eta hori kontatzea, sareetan, partekatuko ditugun bideo motzen eta edukien bitartez, kontatzeko hori, euskaldun asko gaudela Hego Amerikan, eta euskal presentzia oso handia dela hemen. Perfecto. Eta beste galdera bat da, zelan okurritu zaizue olako bidaia bat egitea? Pandemia garaien hasi ginen bidai luze batean pentsatzen, eta gero Iñaki graduondo bat egin zuen Mondragon Unibertsitatean, eta bere proiektu bukaerako lana izan zen hemen gaude proiektua aurkeztea. Orduan proiektu hori paperean geneukala eta bidaiatzeko ideia, esan genuen joan bargara, Hego Amerikara eta bidaia egin. Perfecto, oso ondo. Eta azken galera, zelan ari zarete pasatzen, orain Euskal Astean? Ia esan, iritsi ginen Buenos Airesera, gero hona etorri gara, eta harrigarria da, alde batetik nola bizi duten hemen euskalduntasuna edo euskaldunak izatea, hori kultura, ekimenak dagoen, ez dakit, herri guztiak lan egiten du Euskal Astea egin alizateko, eta gero ere jendea oso jatorra eta oso irekia gurekin. Denek gonbidatzen gaituzte, beraien euskal etxeetara, hemen biltzen dira beste lekuetako pertsonak, euskal munduan ari direnak, eta denek gonbidatzen digute beren euskal etxeak ezagutzera, eta nahi dute bertara joatea, eta jendea oso jatorra. Kulturan, Paul Urquijo zinemagileak euskal mitologia pantailan dira eraman du Irati film fantastikoak. Sitgeseko zinemaldi fantastikoaren lehia sailean erabateko estreinaldia izan duena, eta publikoaren eta prentsaren aho bateko laudorioekin dagoeneko lehiaketako favorituen artean dagoena. Aitak egin beharra bete du, guentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibartia honi zaiteko. Eko gazte zindateke Ibartia honi zan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibartia hon kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa. Harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, Iratik. Gatiburen lorak eskaintzen abesti ezagunaren bertsio bereztiak kaleratu du. Puerto Ricoko 80. hamarkadako saltza erromantikoko doinuekin bertsio pertsonala osatu du taldeak. Horrekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan. Gurekin izango dugu Javier Buces, Arantzadi Zientzia Elkarteko historialaria da bera. Orain arte.
besoak gora, etzazu galdu denbora, aktorka bat gozatzera, oraintxe daukatu aukera, da ipurdia bera, mugitu hankikin batera, aktorka bat gozatzera, bestela joan zaiten zoera. Gatza, zure bizia mota gatza eta egin dantza, zure gorputza mugitzean datza. Gatza, zure bizia mota gatza eta egin Eta egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan, gurekin daukagu Javier Buzez, Arantzabi Zientzielkarteko historialaria, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Beno, memoria demokratikoaren legea onartu berri da Madrilen, beste ere baita ere boletin ofizialean argitaratuko da. Gerra zibila eta frankismoaren amaieratik ia mende erdira dator, dena den, zein da balorazioa? Bueno, nik uste Estatu Espainola beti pixka berandu dator, ez? Asunto honekin, materia honekin, eta ez da kasualidade bat, ez? Nik uste ez da kasualidade bat, edo ez da sorte txarragatik, ez? Eta nik uste nahi egiten dela. Hau da, nire impresioa da urte asko pasatzen dienean, hilda daude biktima, eta hilda daude biktimarioak. Orduan ja, errezagoa da gauza hauek tramitatzea eta erresponsabilidadea pixkat difuminatzea, ez? Beraz, nik uste ez dala kasualidade bat. Eta bestaldetikan nik uste impunitate hitza datorki burura, ez? Zakita, horrietan daude agertzen da asko egia, justizia eta erreparazio printzipioak, baina geho egia artxibo ez badira konsultatzea, ezin bada konsultatu, egia oso ezin dugu lortu, historialariok jakitea zer gertatu den zehazki, justizia errestauratiba baina ez penala, ezin da hartu berduak eta epaitu, eta, errekonozimendu batez ere morala dela. Bai, gai horri buruz ere luzitze egingo dugu elkarrizketan zehar, baina legeari helduta, esaterako lege honi ezker, hilakoen gorpuzkiak berreskuratzea eskubide bat izango da, estatua bera, Espainiako estatua bera izango da, edo egingo da, bilaketa horien kargu, esaterako DNA banku bat ere sortuko da, Arantzadi bezalako zientzia elkartek egiten duten lanaren zatza suposatuko duke horrek? Bueno, horrepaso handia da. Daramagu ez dakizen, daramatzagu igual 10, ez 20 urte, gauzak egiten pixkanaka, herri, voluntario askoekin, diru gutxiekin, baimenak eskatzen bai udalekin edo hierrian, eta gauza oso komplejoa izan dian hain arte, eta nik uste da aurrepaso oso handia dela gauzak onduk egiteko, eta karo, arduraduna estatua da, ez? Memoriaren transmisioan ere, esaterako, memoria guneak ez, izendatuko dira Ezkaba, Lakumbre, Gernika agian ere, baita ere erorien arana bera izango da, zin garrantzi du honek transmisioan? Bai, garrantzitsua da, simbolikoki oso importantzia handia dauka. Memoria gune horiek da berreskuratzeko jakiteko zer gertatu den, iragana importante da jakitea ez errepikatzeko, iragana importante da jakiteko gure historia nola izan da, eta memoria gune hauek oso importantea izango dela. Bai, nik uste hori izena batzu daude, ez da berdin Ezkaba edo Lakumbre adibidez, ez? Ezkaban, gerra zibila eta lehenengo frankismoarekin erlazionatuta dago, eta nik uste konsenso minimo dago Euskal Herrian, hori izan dela memoria gune bat. Lakumbrerekin, azken hamarkadako violentziarekin lotuta dago, eta nik uste dut hor oztopoa gehiago aurkituko dutela memoria gune bat lortzeko hor. Aipatu dugu erorien arana ere izendatuko dutela memoria gune, besteak beste izen aldaketa bat ere jasoko duela, eta gainera Kipo de Llano eta Primo de Riveraren gorpuzkiak ere kanpora aterako dituztela, zintimentzio hartzen du honek. Bueno, berriro diot, hau simbolikoki importantzia asko dauka. Jende hauek ezin da egon leku publiko baten esaltazioa hor daude jendea juteko eta esaltazio frankistak egiteko, ezin da. Keipo adibidez, Keipo Sevillan dago, ez dago Madrilen, Keipo nire auzoan dago, ni badakit zehazkin dagoen, eta bai, leku hauek nik uste beste dimensioan hartu behar duela, hauek atera behar dira hortik, eta simbolikoki oso importante da.
Dena den eta bien bitartean azken hilabeteotan berriro ere atzeratu egin dira indusketa lanak, erorien aranetik, frankismoko biktimen indusketa lan horiek, Eskorialeko udalak ez duelako baimenik eman, obren lizentzia hori ez duelako eman, tartean 40 euskaldun daude. Bai, bueno, hau hori Espainia da, hori beti pausoak mantxoa ematen dute, gero baita ere nik uste Espainian zoritxarrez frankismo soziologikoa orain existitzen da, eskuineko indarrak bai beti oztopoa jartzen dituzte, baina eskuineko indarrak existitzen badira, atzetikan badago soziologikoki zeo zer oztopoa jartzeko eta ez gainditzeko etapa hori, ez? Memoria Demokratikoen legeak jasotzen duen beste xehetasunetako bat da 78tik, 83 amaiera bitartean gertatutako giza eskubideen urraketak aztertzea ekarriko duela, ez? Zer esan nahi du epegun muga horrek? Bueno, nik uste de paso handia dala, hau da, honekin demostratzen da edo nahi gabe transizioa ez dala hain modelikoa, ez? Beti entzun dugu transizioa ez modelikoa izan zen, pazifikoa izan zela, baina horre jartzen, epe hori luzatzen, demostratzen dela, transizio horretan, gu badakigu historialariok bezala, badakigu violentzia politikoa epaiak berdina ziren frankismo eta transizioan, polizia berdina ziren, orduan violentzia estatala, violentzia politiko hori existitzen dula, hori zalantzan jartzen du transizio modeliko hori, eta nik uste dut oso importanta da. Gara, bestaldetikan, lehen esan dut, impunitatea jarraikutuko du, hau metodologia berdina izango da, simbolikoki pauso handia da, baina gero egia osoa, justizia eta reparazioa, gauza bera. Honen arira ere, ez dakit neurriaren edo lege berri honen iraunkortasuna zenbaterainoko ikusten duzun kolokan, ez? Datorren urteko hauteskunde orokorretara begira batez ere, ez? Ez dakigu, baina karo, hori lehen esan dudana, Espainiako mentalidad, Espainia soziologikoa, frankismo hori nola dagoen, partido eskundarrak iristen badia Monclora, ez dakigu zer gertatuko den, ez? Hau da, hezkuntza bezala aldatzen dute hainbeste ez badago eskuineko indarra dauden edo ezkerreko indarra dauden, eta nik uste dut hori azpimarratzekoa da, ez? Nola, eskuin indarra goaindik ez dute gainditu pauso hori, rekonozitza uko egiteko frankismo hori, edo fasismo hori Europan ez da gertatzen. Bain ultra eskuindarrak, baina eskuin hori konservadore o demokratikoa oaindik pauso hori ez dute ematen, beraz ez dakigu zer gertatuko den. Bien bitartean, estatuko biktimak oraindik ere sentitzen dira, edo esaten dute bigarren edo hirugarren mailakoak ere ez, antzematen dituztela euren buruak beste biktima batzuekin alderatuta, ez? Noiz arte irango du horrek? Ez dakigu, baina lege horrekin jarraituko dugu berdin. Hau da, egia, justizia eta erreparazio horiek printzipioa gartzen baditugu, estaturen biktima orain bigarren biktima izango jarretuko da izaten. Hau nabaritzen da, etako biktima daukate zerbidea jakiteko ze gertatu zen, osoa, justizia bilatzen dute kulpabliak, eta reparazio ekonomika oso handia da, ondo dago, baina ikusten badegu zer dagoen beste atzetikan estatu biktimarekin, jakitea zer gertatu den, justizia penala eta zailtasun gehiago daukate. Estatuko biktimei hitz egiten ari garela, kasu askotan urte luzeetan zehar bertsio ofiziala da, gailendu izan dena, esango zenuke horiekin amaitzen ari dela? Bueno, hori aldatzeko artxiboak ireki behar dute. Ezin badegu gu historialariok ikustea zer dagoen artxibotan, ezin dugu jakin zer gertatu den. Hau da, ofizialki ez dakiz zenbat pertsona hil ziren enfrentamendu baten. Baina gero, irekitzen dienean artxiboa ikusten dugu ez hil zutela. Adibidez, Murgi kasuaren, Xerketa Murgi kasuen ondarruko kasuak, baina orain dela hilabete batzuk Etxebarrietaren kasua argitu genuen, katedrataren zaiden arten. Hau da, ofizialki geratuko da, ez bada irekitzen artxiboak, eta hori dago legean ere, sekreto ofizialaren legea, ez bada aldatzen guk ezin dugu jakin ze dokumentu polizialak, judizialak eta bar daude, demostratzeko, jakiteko, benetan ze gertatu zen. Tortura kasuetan ez da batez ere agerikoa, ez, bertsio ofizialarena?
torturak, hilketak, sekuestroak, gauza asko daude, bai. Estatuko biktimez ari garela ere, zer esana eman du, uda partean, Gasteizeko memorialak berriro ere aurreko urtean egin bezalaxe Manzanas eta Perreten urte hurrenean biktimatzate aurkeztu dituztelako, baina ez biktimario gisa. Ez dakite ematen duen memoria osoa eraikitzeko zailtasunak dituztela batzuek. Bueno, eske azken fina, Gasteizko memoriala Barne Ministerioko proiektua da. Barne Ministerio proiektua da, eta Barne Ministerioa egon da Euskal Gatazka barruan. Eta parte aktiboa izan da. Orduan, beren historialariak zehozer esan behar dute, ez? Nik uste dut eta arma utzi eta gero, errelatoen gerran hoien, haiek zehozer esan behar dute eta bere errelatua ezarri nahi dute. Orduan, bueno, hortik jakinda, hortik aurrera, badakigu zein egin behar duten, zein egingo duten, ez? Nik uste eta gainean, hai daukate obsesio bat, Barne Ministerioa mentalidade barruan obsesioa da, ez bakarrik eta baizik eta independentismo osoa deskalifikazioa, ez? Kentzea bere zilegitasuna, ez? Independentismo osoa, ez bakarriketari, ez? Eta obsesio horrekin egiten dutena da, batez frankismoz zurikea. Osea, zurikitzen dute frankismoa, ez? Nahi gabe edo nahita, baina obsesio horrekin egiten dutena da, pues hori, frankismoa berduguak izan ziren, batean agertzen dira biktima bezala, ez? Baina ezin zaila erantzukizunik eskatu? Gasteizko memoriala bezalako estamentu batzuei? Norbaitek eskatu behar du zerbait, baina guk ez, hori da, hor dago estatu espainola, hori da zuzentzen duena, eta gero Eusko Jaurlaritza horratzetik nik uste dut entzun degula keska batzuk, baina bueno, jarraitzen dute bide berrean. Impunitateaz hitz egin duzu lehentxeago, eta impunitateaz hitz egiterakoan ezin dugu esan gabe utzi informazio klasifikatuaren legea edo sekretu ofizialen legea, ez? Aurre proiektu bat dago, ura erreformatzeko, baina kritika ugari jaso ditu dagoeneko, izan ere lehen aurre proiektuan dokumentuak luzaro, 50 urte gutxienez, sekretuan mantentzea izan delako Sánchezen proposamen hori, nola ikusten duzu? Berdin, impunitatea hitza burra datorkita. Azken finan, hitz egiten badegu dagoela lege berri bat, memoria demokratikoa, baina sekretu ofizialaren legean jarraitzen badu edo mantentzen dira ezkutatuak dokumentuak, ez da aldatzen ezer. Simbolikoki aldegu egin gauza asko, errekonozimendu asko, hori izenak aldatu eta gauza simbolikoak. Nire uste importantea diala. Baina gero mamia edo jakiteko, gure historialari jakiteko, argitzeko kasuak, jakiteko izena biktima guztia torturatuak, hilketak eta bar, lege hori ez bada aldatzen, berdin jarraituko dago. Uste duzu tartea egongo dela lege hori aldatzeko, momentuz aurre proiektua izanik? Momentuz ez dakigu, nik uste ez daukate intentziorik, ez daukate intentziorik handia. Nik uste asko dago eskutatzeko, ez? Azken finean, 80 hamarkadan, soeko hor zegoen gobernatzen eta gerra zikin eta torturak hor eguneroko gauza ziren hemen Euskal Herrian, ez? Beraz, nik uste oain arte ez dagoela aldatzeko. Arantzadirien lanari helduta, azken egunotan eta Eusko Jaurlaritzarekin batera, gerra zibileko udari baten arrastoak berreskuratu dituzue, Mutrikun, nolakoa izan da urantzemateko prozesu guzti hori? Bueno, ni ez naiz egon prozesu horretan, baina normalean gertatzen dena da, daukagu informazio bat, Arantzadirekin eta gogorakin harremanan jartzen dute, bai udalaren bidez edo beste bidez, eta hurrengo pausoa da lokalizatzea, jakitea non dagoen, ateatzea, eta familiarra baldin badaude, senideak baldin badaude, haiek erabakitzen dute nun lurperatu eta prozesu hori guztia. Nik normalean gu departamentu desberdina daukagu, estumazioa eta bestaldetikan gaude ikertzen hainbat artxiboetan. Baina, bueno, prozedura normalean berdina da. Oain, adibidez, hurrengo astea jakaragoaz, dago Galdakako udari bat, eta, bueno, udalak mugitu dudana, eta jungo gea hor berreskuratzea. Hainbat eta hainbat familia dago, ez? Oraindik egoera horretan, senideak non dauden ere jakin gabe, askotan informazio horik izan gabe, ez?
Bai, oso zaila da jakitea zein da zein. Lehenengoa da aurkitzea gorputza eta gero aurkitzen dikutugunean gorputza jakitea zein da zein oso zaila da. Hori bankoa denek eta gauza horiek badaude, baina kasu gehienetan depende nola dauden aztarnak eta bara oso zaila da jakitea zein dan, zein da jakitea zein edian. Urte hasieran ere Bilboko Begoña hilerrian antzeman zenuten urte hasieran esan bezala 46 pertsonaen gorpuzkiak desagertutako milizianoak eta gudariak ere, baina ordura arte inor gutxik espero zuen bertan horiek egotea. Ez, sorpresa asko daude. Azken finean pentsatzen dugu igual dagoela, karo, zergaiti sorpresa hauek ez, zergaiti dokumentuak eta artxiboak egon dialako urte asko itxita. Orduan, jarraitzen dugu ikertzen eta batean agertzen da informazioan eta kogatzen da bapetean hor daude lagudariak edo hor daude fusilatuak eta hemen Euskal Herrian nahiko aurreratutago gaz, konparatzen baegu beste adibiz nire herrian Andaluzian edo Madrilen, ez? Hemen ez daude hainbeste dokumentazio, ez da geratzen hainbeste gorputza nire ustez jakiteko non daude. Beste gauza bada jakitea zein edien, zehazki, baina bai, beti dago zerbait, agertzen da zerbait. Besteak beste proiektu bat baduzue, Eusko Gudarostea, Oroitzeko proiektu museografikoa jarriko duzuelako martxan Loiolan, zertan datza zehazki? Bueno, Azpeitin daramagu aurte asko lan egiten, oroimen historikoa eta gertuko oroimenarekin gauza hauetan, violentzia politikarekin, eta erabaki genuen udaletxarekin hor dagoela Loiolan justo kaseta bat, bihurtzea eta egitea memoria gune bat. Lekua oso importantea izan zen, hau sortu zen lehenengo milizia nazionalista, fasismoaren kontra borrokatzeko, eta berreskuratu genitun bere momentuan milaka izena bizena zein ezien gaztea gortzeudela borrokatzen, emakumeak gortzeudela erretaguardian, eta hori signifikado berri bat eban nahi gehiago. Memoria bizirik irauteko proiektuetako bat, besterik ez da hori. Nola ikusten duzu belaunaldi berriak memoria historikoarekin lotuta? Bueno, nik uste ez dakit, batzutan pentsatzen dugula gazteak ez daudela gauza hauekin, baina geho informazio asko manejatzen dugu eta ikusten dugu nola interesgarria da behaientzake bai jakitea zer gertatu den, ez? Nik zalantza ditu, batzutan gertatzen da, hauek ez da, bost, baina batean ikusten dezula, interesgarria dagoela, niko hain, adibidez, unibertsiada klasek ematen ikusten dut, belanaldi berri bat interesaren zaiola asko jakitea zer gertatu zitzaion bere aitonari, bere amonari, eta nik uste, bueno, dena den, interesa handia edo txikia izatea, nik uste importantea dela, iragana jakitea, bestela ezin badegu jakin zer gertatu den, nola eraikiko dugu, etorkizuna. Eta batez ere, gertatzen dena da, azken hamarkadako violentziarekin, batzuk esaten du, oso resientea dela, nola oain irekita daude zauriak, baina, karo, gut haukagu esperientzia gerra zibila eta lehenengo frankismoarekin dela, oain juten zarenean biktima bilatzea jaz daude, hilda daude, senidia daude, lehenengo testigantzak ez daukagu. Errepresio mota batzuk ez dago dokumentorik, bakarri dago testigantzak, eta ez badaude, bigarrenko testigantza daude, gauza horrekin berdin, eta gazte asko daude, adibidez Arantzadin sartzen ikerlari berriak oso motibatuak. Dena den, anztura inposatzen edo inpulsatzueko nahi bat badagoela uste duzu, oraindik ere? Gerra zibilan gertatu zen moduan. Bueno, nik uste hemen Euskal Herrian gerra zibila eta lehenengo frankismoarekin ez dago arazo asko. Nik uste konsensu handia dagola zer gertatu zen, zeinek eman zuten golpe militar bat, eta bar. Asuntoa da, hemen Euskal Gatazka eragiten du asko. Eta Euskal Gatazka transversala da, hau da, diktadura, transizioa eta demokrazia hori jarraitzen du, orduan, hor dago gatazka, jakitea, nola ze forma matea represio hori, deitzen badiogu krimen edele humanidad, frankismoko egintzuna, lehenengo frankismoa zergatik 60. hamarkada ez dela berdina. Eta existitzen zulako, orduan, hor dago gatazka handi bat. Javier Buces Arantzadi Zintelkarteko historialaria, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero legez solasaldiari bide emateko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte.
Behatzakoz lehioa bero gaur inoiz ez da gero bigara zutabe bat bi erro lau begi, lau esku dilepo bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun zara naiz gara Gezik soilik izarak gaur kantuan nauzun orain bakara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun zara naiz gara Gezik soilik izarak gaur kantuan nauzun orain bakara Zapean bildu duzu ahotsa Inork ez gaitu ezagutzen Negua da, eta zu hotzik egiten Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Soilik izarak gaur kantuan nauzu orain bakara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Soilik izarak gaur kantuan nauzu orain bakara Orain bakara Orain bakara Orain bakara Orain bakara Orain bakara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Gainetik soilik izara gaur kantuan nauzu orain bakara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Gainetik soilik izara gaur kantuan nauzu orain bakara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Soilik izarak gaur kantuan nauzu orain bakara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Soilik izarak gaur kantuan nauzu orain bakara gelditzen dudanean eguzkizpiak urpetzen du nire azala nire hori dorrea zuntzitzen dudanean aire berriak garbitzen ditu nire espana nire hori
Egunero lege solasaldiari bide emango diogu, horretarako gaurko solaskideak ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta baita ere gurekin Carmelo Aranda, asteartero legez, ongi etorri. Eskerrik asko. Beno, urriaren 12 hitz egiten hasiko gara, bezperan gauderako, badakizue egun hori izan naiz beterik dagoela, politikoki, historikoki eta kulturalki ere. Ezakit zuentzat zenolako esanaia duen egun horrek? Bueno, lehenengo esan behar da, Estatu Espainiarrean jai inposatua dela. Zergatik diote inposatua, bueno, urriaren 12 jarri dute eta asteko edozein egun tokatzen dela ere, asteazken adibidez bihar, ezin da aldatu, ezin da beste jai batzuk trukatu egiten dira eta lan egutegian moldatu toki batzutan, hau ez ordezka ezina da eta gainera aginduz, boletin ofizialean hola agertzen da. Hori batetik, bestetik Espainiar nazioaren jai konsideratzen dute eta hori ere inposizioa da, ez da, Espainiar nazioarena. Eta hirugarrenik, kolonialismo espainiar da imperialismoaren eredua da, eta eredu hori ez dute revisatu Espainian, nahiz da dirudien ez gobernu progresista bat, edo inoiz izan den gobernurik progresisten egon, baina Espainia beltzaren kapitulu imperialista eta kolonialista horiek ez dira aztertzen, modu kritikoan, horrek esan nahi du, jarraitu nahi dutela, eskema kolonial berarekin, ez da, hori nik uste dut. Eta laugarrenik gainera, gauza ilunago egiteko, Guardia Zibilaren jaia konsideratzen dute. Inoiz errepresio talde siniestorik egon bada Estatu Espainiarrean, hori ondo retratatu zuen García Lorca berak, poeta fusilatuak, ez da, dauka soneta la Guardia Zibil, deitzen den bat, izugarria. Inoiz talde siniestorik egon bada, eta ekintza kriminalak egin baditu, hori Guardia Zibila da, ez da, nola ospatuko dugu Guardia Zibilaren jaia, eta Nazio Espainiari inposatuaren jaia. Nik uste benetan iluna dela, eta benetan erretratua da Espainiar estatua zer jarraitzen duen izaten 21. mendean. Eta justifikatzen du, horre berak indartu egiten du, Espainiatik aldegin eta nazio propioak independenteak izatearen nahian ikuste dut. Maialen esaten den bezala ez, Espainiar estatuan hispanitatearen eguna ospatzen dute batzuek, baina aldarrikapen eguna ere bilakatu da indigenentzat, errezaterako, erresistentzia indigenaren eguna ere ospatzen dutelako. Hala da, Espainian da Dia de la Hispanidad y de la Raza, ezin dugu haztu, 1998an aproba usan kontzeptu bat da, eta diktadura barruan aproba usana, eta oraindik ez dute berpentsatu ez ebez, eta ni pena handiz ikusten dut, ni Latinoamerikako lagun asko ditutez, eta hau kontatzen dietenean, Dia de la Hispanidad y de la Raza ospatzen da, hemen asko harritzen die, eta harritzen die ez bakarrik hau ospatzen dela, baizik eta hemen daukogun ezjakintasunaren gatik, ez dakigu zer gertatu zen, gu badakigu hemen Euskal Herrixan, baina Espainian zehar ikasten dutena da konkista bat izan zala, el descubrimiento de América, eta inork ez dago ikertzen zer molako, astakeriak eta barrabaskeriak egon ziren bertan, eta niri lotza ematen dit, ez dakit noiz arte, egun hau ospatu nahi baldin bada, kontzientziak izan beharko litzateke, eta gertatu zana benetan kontatuz, eta egia esan ez da harro egoteko egun bat, ez? Hain zuzen ere, Veronika Satrustegi nazioarteko berri mailarekin ere jorratu dugu gaia, eta Latinoamerikan egondakoa den heinean berak ere kontatu digu, Latinoamerikan nola bizitzen duten egun hau. Halaxe da, hispanitatearen eguna edo arrazaren eguna. Hala ezagutzen zuten Latinoamerikako hainbat herrialdeetan. Egun ordea, desente izan dira izen hori atzean utzi, eta bestelako ezaugarriak gora aipatzeko izen aldatu diotenak. Boliviak esaterako Evo Moralesekin 2011an, Boliviako estatu nazioan itzen deskolonizazioaren eguna izendatu zuen urriaren 12. Edo Guatemalan, adibidez. Erresistentzia indigenaren eguna izenez ezagutzen da batez ere mugimendu sozialen artean. Kasu honetan, estraktibismoaren kontra antolatutako komunitateen papera azpimarratu nahi izan da. Estraktibismoa kolonizazio berri gisa ulertzen da eta baliabide naturalen ustiatze basatiari deritzo. Hala nola, petrolioa, mehatzaritza eta abar.
Adibidekin jarraituta Kostarrika dugu. 1984an kulturen eguna izendatu zuen, eta Hezkuntza Ministerioaren web orrian irakur daitekeenez, izen honekin herrialdea osatu duten 3 adarrak hartu nahi dira kontutan Espainiako konkistaren sustraiak, indigenenak eta baita afrikarrenak ere. Baina ez dira bakarrak. Ekuadorrek, Peru, Txilek, Argentinak, Mexikok ere berrizendatu dute arrazaren egun hori. Eta denek ala denek dute oinarrian justizia, aniztasuna edo kulturartekotasuna. Egia da, pausu garrantzitsua dela herrialdeetan bertan dauden nazioak onartzeko, baina alfonbrapean, kasuan hitzetan, asko gelditzen da oraindik garbitzeko. Horixe, bero Satrustegi kontatu diguna ez, Maialenek esaten zuenaren hildotik, estraktibismoa ere komentatu du, neokolonialismoa, hitz horiek ez, berriro ere gogora datorkigulako horrelako egun batean ere, Maialen. Bai, eta hori pasetan da ez, berak esan dago moduan, kolonizazio berri bat dago ez, eta ikusten da, hainbat proiektuak bertan, ez dakite energia proiektuak, petroleko proiektuak, Latinoamerikan egiten ari dira, eta bertako herritarrek eta bertako natura ez dute errespetatzen ez, eta hori bai salatzen dute egun honetan. Bestalde, Carmenok aipatu duzu ez, Huerta Zibilaren eguna ere ospatzen dela bihar. Hain zuzen ere horrekin lotuta ez, Euskal Herria Bilduk mobilizaziora deitu du, alde hemendik lelopean. Zer deritzozu? Oso egokia iruditzen zait, eta nik uste dut helburu oso garrantzitsua dela Guardia Zibila behin betirako hemendik alde egitea, eskaraari historia zaharraz hitz egiten, hor dago Altsasoko kasua hor dago, eta hor daude beste hainbat ekintza basatiak Guardia Zibilak egin izan dituenak herri honetan, tortura guerne, ez da? Eta nik uste dut hori helburu demokratiko bat dela, eta oso garrantzitsua Guardia Zibila Espainiar Estatuan disolbatu egin beharko litzake, zalantzari gabe, baina hemendik behintzat Euskal Herritik eta Kataluniatik eta alde egin. Eta berehala nik uste helburu demokratiko bat eta errebindikazio oso zuzena dela, ez da? Badu urriaren 12ak alde historiko bat eta egiari zor esan behar da, izan zela bakanen bat, Espainiarren artean, andaluz bat, Bartolome de las Casas, Fraidea eta Chiapaseko apaisa ere izan zera, kuriosoa Chiapas referentzia ez da, eta arek egin zuen kronika bat oso gordina eta oso realista, kolonialistek, Espainiarrek nolako txikizioa egin zuten indigenen inguruan, ez da. Da oraindik Estatu Espainiarrak ez du digeritu hori, ez du digeritu Bartolome de las Casasen kronika hori, oso garrantzitsua da, oso importantea da, da gaur egun ere egundoko mina ematen die neoimperialista Espainiarrei, eta nazionalismo Espainiar benetan desfasatu hori hor dago. Baina gero, klaro, aktualitatea ere badauka, ni egonez begiratzen eta ikusten dut, harriduraz, zuk aipatu duzu EH Bilduren manifestazioa hemen, alde mendik, oso ondo, helburu demokratiko bada eta oso garrantzitsua Guardia Zibilak alde egitea, baina ara non Barcelonan, da ez da kasualidadea, Katalunian, deitzen dute manifestazio batera, Vox, PP eta Ciudadanosek bat eginda, más España, más español, lemarekin, ez da, non da Barcelona erdian da Katalunia por España, ez da, eta hainbat ekitaldi egin dituzte, eta lore eskaintzak, Cristobal Coloni, pentsa, Cristobal Coloni dalako gauzak, hori ez da folklorikoa, benetan da, jarrera, bueno, marzianoa da nik uste dut, baina ez da kasualidadea Katalunian bertan eta Barcelonan, alako amorruz ibiltzea ultra espainiarrak, ez da, zen ikuste irurarek ultra kategoria merezi dutela, baina kontuz, ultrak urrengo gobernuan egon daitezkenak, Madrilen, osea, gauzak horrela daude Espainia hartan, lehen esan dudan bezala nik uste motiboak ez eskigo falta sobra ditugu Espainiatik alde egin da geure errepublika propiak antolatzeko katalanak eta euskaldunak behintzat. Gainera urtero egiten duten ekitaldia da. Hori ez dakit Maialen zerbait gehiago gehitu nahi duzun? Carmelok esan dagoen harira, ez? Justo asteburu honetan, Voxen alderdi eguna hori ospatu da, ez dakit ikusi duzuten ez? Duzuten ala ez, dantzak, hori, euskal dantzaren antzeko zeo zer representatu nahi izan dute, eta esaten hori recuperaremos lo que nos han quitado.
Euskaldun inork ezagun nahi dantzatzia, ez da Torrelodoneseko dantzari batzu kontratatu dituzte, eta alako zerbait montau, baina hori da Euskal Herrixan eta Katalonian barruan sartu nahi dira, eta ez dakite nola, baina saiatzen ari dira behintzat. Bai, ez dakite nola diozu, baina letra bat zen Volveremos al 36. Hau da, beraiek badakite nola. Prest daude beste estatu kolpe militarote bat emateko, eta altzamendu bat, beste Guardia Zibilarekin eta alako taldekin kontatuz, dudari gabe, eta horrela ari dira modu publikoan aldarri egiten, ez da? Osea, nik ez dakit, gero esaten dute gorrotoa eta gorrotorik badago hortxe dago nabarmen. Gorroto baina gehiago, hori da genozidio baten apologia egitea, ez da, berriro ere. Nik uste oso larria dela, baina horrela dago Espainia, enau harritzen bat ere. Hemen utziko dugu gai hau, eta euskal kultura zarituko gara izan ere gaurkoan Durangoko azokaren 57. edizioaren aurkezpena egin dutelako bertan Durangon estanda lelopean ospatuko da Durangoko azoka aurten, abenduaren 7-tik 11 bitartean, eta gainera aurten bai neurri murriztailerik gabekoa izango da. Pandemiaren ostean, aurtengo ja normala izan da, saiatu gara pixkat, beste buelta bat ematen restalin txiki bat egin zaio logoari, bai da hori denok ezagutzen duguna da, ez, eta aurretik jarri dugu izartxo hori, estanda hori irakur dadin, eta gero bestalde, saiatu naiz pixkat, bai musika, bai kultura orokorrean, sortarrazen nigun sensazio hori, ez, imaginazioarena, ingles ez deitzen den mind-blowing hori, ez, pelikula bat ikusten dezunean, edo, ez dakit, liburu bat irakurtzen zunean, ez, sortzen zaizun, estanda hori. Hortxe, ere, Ruben Ramosen kartel irabazlea, zer iruditzen zaizue, hortengoa? Bueno, eskerrak argitu duela jai estanda bat dela, claro, dauzkagun albisteekin, interpretazioa apur bat ambigua zen jatorria. Jai estanda bat egin nahi dute, eta hori eskertzen da, batez ere pandemia luze eta aspergarri horren ondoren. Eta gero, iruditzen zait oso garrantzitsua dela. Durangoko azoka bihurtu da, abaporua fondoari begiratu ez da, sortu zenetik frankismoan eta iniziatiba konkretu batzuk hartutan Elizaren arkupean egiten zen, eta oso garrantzitsua izan dela. Kontrara joan da beti, kultura euskaldunat euskara bera bultzatzea frankismoan da ondoren, ere eta gaur egun ere ez da lan erreza, baina lortu du helburu bat, eta da habitus bat bihurtzea, ez da, gaur egungo soziologian deitzen zaio horri habitus. Hau da, herri batek edo kultura batek, behin da berriro egin errepikatu eta azkenean ohitura, hau da, habitus bat bihurtzen den zerbait. Karga simboliko handia daukana, Durangoko azokak, merkataritza dauka, baina horren sakonean ikuste askoz garrantzitsua da lortzen duela Euskal Herri osoan oihartzun bat, eta simbolo bada, habitus bada. Baina, ez dugu inoiz lortu habitus hori habitat bihurtzea. Zer da habitat? Egunerokotasunean finkatzen den paisaia bat. Horregatik behar ditugu behin berriro estandak. Baina egia esan, gure euskal kultura eta euskara erabat egoera normal da ordinarioan baleude egunerokotasunean hori habitat bat izango litzateke, ezkenuke estandari beharko, ez da? Orduan, justu egoera horretan gaude, nik uste dut frankismoan bezala, modu diferentean, baina gaur egun ere euskal kultura krisi egoera larri batean dago. Euskararekin gertatzen da ere, ez dugu habitat bat izatea lortzen euskara, ez komunikabideetan, ez kalean, kaleko bizitzan, gizartean, eta orduan etengabe gabiltza euskaraldiak antolatzen, edota hori litzateke normala izan beharko, ez da? Normala izan beharko litzateke bengoz euskal kulturak bere polisistema propio izatea, normaldua, egunerokoa, eta ez izatea laborategi bat, oraingoan, ez dakit 5 egunetakoa uste dut, parentesi bat, urtean zehar egiten dena, egoera hori lortzeko, noiz ematen dugun pausua eta lortzen dugu
habitu zaudena, Durangoko azoka oso importantea, bestalde, pues, habitat bihurtzea eta egunerokotasunean finkatzea. Nik uste ez dela erreza, baina hori da benetan helburua, ez da? 57 egin ditu, asko dira. Eta bengoz beharko genuke pausu hori eman nik uste. Baina lehengo gutzu hartuko da ortengoa, ez da? Bai, nire antolatzaileen lana eskertzekoa da, ez? 2 urtetan edo 3 urtetan zelan neurri zehatz batzukin egitea eta prestatzea oso garrantzitsua izan da, eta pandemiaren gauza bakar honena izan da, ez? Igual Durangotik kanpo ere eventu hau ikus ahal izan dute Euskal Herriko hainbat pertsonek eta baita ere Euskal Herritik kanpo, ez? Eta hori bai, mantentzia garrantzitsua dela uste dut, zeren da, batzuk askok hurbiltzen die Durangora, baina badaz askok ezin diela justo egun horretan horietan hurbildu eta bai jaia ikusteko, ez. Bai, hor debate batzu badaude, ez da? Eta elementu batzuk aipagarriak Durangoko azokan, bata beti planteatzen den da inoiz amaitzen ez den eztabaida bada ze liburu eta ze disko eta ze musika eta ze kultur elementu egon behar da Durangon. Utzean euskaraz lantzen direnak, gazteleraz edo eta frantzesez egiten direnak, baina euskara eta euskal kultura gai daukatenak ere bai, hor dago debate bat tipikoa, ez da? Nik uste dut ez dela inoiz izten erabat. Eta aldiz, ikuspegi zientifiko batetik argi dago, kultura batek ardatz hartzen du bere hizkuntzan, ez da? Konturatzen bazarete, debate hori sortzen da orain hezkuntzan berriro, hezkuntza legearekin da bat. Behingoz argitu beharko genuke hori. Argi dago polisistema bakoitzak bere hizkuntza propioa du ardatz, beti. Orduan, Durangon izan beharko lirateke euskarazko liburuak, euskarazko diskoak eta euskarazko produzioa, hau da, euskara ardatz hartuta, ez da? Da bestea, gazteleraz Bilbon errespetu oso esan da, baina gazteleraz oso ondo idazten duen idazle batek, izango da Espainiar literaturako idazle bat. Hori hola da, esan edo ze hizkuntzak ematen dio tokia, ez da, bere kultura polisisteman, eta kultura espainolak, espainola du literaturarako zein edo zein. Eta euskararen kasuan, euskarak ematen dio. Nik uste debate hori argitu beharko genukela behingoz, eta gero argitu beharko genuke zer osatzen duen polisistema bat. Klaro, han jende asko goaz, batzuk liburu saltzen, sortu ditugunok sinatzen eta sortu ez dugunok erosten eta sinadura lortu, eta egun batez egiten da euskal liburu eta diskoen eta aktibidaden artean alako jai moduko bat, estanda bat, egiten da estanda bat. Baina, klaro, zu basatoz Bilbon gero, liburu dendetara, eta euskal liburu bat aurkitzea erdal liburuen itxaso horretan kostatu egiten zaizu. Ikaragarri kostatzen zaizu, eta liburu denda gehienak ez daukaten bat ere. Eta batzuk espezializatu deitzen direnak, basoa zara, eta zure ustekabea da, gehienak han ere erdal liburua direla. Ordan, hor zer ikusten da, polisistema euskaldunean utzune eta zulo beltza handia daudela. Euskal Herrian bertan, ez da? Eta nik uste dut hori oso kezkagarria dela, eta lortu behar dugula ez Durangoko 7 egunetan bakarrik, baizik eta egunerokotasunean presentzia osoa duen euskal kultura polisistema bat lortu behar dugula. Horregatik Durangokoa habitat bihurtu. Nik eskatuko nuke Durango batzutan egin izan dira debate horiek, nik ikertalde bat egin nuen han eta ibili nintzen ikasleekin da hau lantzen, da oso emaitza interesgarria zeuden, ni sugerituko nuke debate hauek Durangon bertan ere egitea. Nik uste interesgarria direla. Eztabaida asko egiteke oraindik mahai gainean, ez? Durangoko azokarako 2 hilabetezkaz gelditzen den honetan, eta hezkuntza alorrean ere eztabaida bertsuak euskarari buruz, euskal kulturak zein toki du, euskal ezagutzak zein toki du hezkuntza sisteman, ezta? Badakizue Euskal Autonomia Erkidegoan hezkuntza legerako zirriborroa prestatzen ari direla, eta hezkuntza eragile guztiekin zuzen ere kezka agertu dute. Ez delako argi zehazten zein izango den etorkizunezko hizkuntza eredua. Euskal kurrikulumari ere egin diote erreferentzia.
gutxiago duen horrengan baliabide gehiago jarri beharko direla derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean ikasle guztiek edozein jatorri, edozein ingurunekoak direla bebi gaitasun horiek eskura ditzaten. Horixe bera, hezkuntza komunitate guztiak egin duen ekarpen hori, mai honetan behin baino gehiagotan komentatu ditugun hutsune horien gainean zuzen ere, ez dakit uste duzuen aukera izango den horiek bertan, legean bertan txertatzeko, ez dakit aldea ematen duelako dagoela, ez alderdi politikoen eta hezkuntza komunitatearen gizartearen artean ikusita. Bai, gogoratuko duzuenez, debate hau hezkuntzaren inguruan planteatu zenean izan genuen hemen, eta orain ni asko, egia esan asko postu nahu, ez da, atzoko agerpen honek, ze agertu dira Euskararen Kontseilua, sindikatoak, ikastolak, baina gurasoen elkarteak ere bai, eskola publiketakoak, nik uste dut oso garrantzitsua dela, gainera agerpen hori oso argia izan delako, ez da. Hori ikusi dugu Pablo Bilbao, ze argita ze ondo esan duen, Euskara gutxiago dakienak, bitarteko gehiago eman behar zaizkio ikas dezan, da euskara izan dadin inklusiboa eta ez eskluyentea, ez da. Hori oso importantea da. Eta importantea da, eta hau esan behar dut, bestela nik ere estanda ingo dut, esan behar dut, importantea da egunotan hemen agertu den plataforma batek esan duenaren kontra. Eta plataforma bat publiko egin da, Deustuko Unibertsitateko irakasleren bat, eta halako batzuk, eta oso teoria kuriosoa zeu zer esateagatik agertu dute. Esate dute, ikusten da ez dugula lortzen euskararen erabilera izatea handia, eta gero lanerako eskatzen da, eta jente askok ez du lortzen maila, orduan, ze ondorio atera dute? Euskara gutxiago exigitu behar da, osea, maila apaldu egin behar da. Eta nireat, ara, ze majoak. Osea, zailtuzuna dodenean bitarteko gehiago jarri beharrean, euskara bera, garrantzia kendu behar zaio, ez da, ze polito. Eta nik diota zergatik ez dira hain pentsalari sakonak diren horiek, hau ironia ez diot, ez da, zergatik ez dira begiratzen hasten zeintzu diran hizkuntza baten da bestearen zutabeak, ez da. Gazteleraren zutabeak Konstituzio Espainiarrean daude, eta dira gaztelera jakitearen obligazioa guztiontzat. Zergatik ez dute hori salatzen. Euskara Euskal Herrian ere ez da obligatorioa, gaztelera obligatorioa da toki guztietan. Hau da, sistema bakoitza bere zutabeak, hau da, etxe bakoitza bere zutabe finkoak izan behar ditu. Hemen Euskarak ez du zutaberik. Eta gero nola nahi duzu kalean egitea eta sistema osatu bat izatea. Ez, justu egin behar da, orain izan dutena, Euskara Kontseiluko idazkariak esan duena, bitarteke gehiago ipini. Eta lortu, Euskara unibertsaltzea hezkuntza sistema osoan eta hemengo biztanle guztien artean. Eta horretarako behar da, irakatzi Euskara doan datozen etorkinei eta horren behar soziala nabarmendu. Hizkuntza bat desagertu egiten da horren argi eta horren gordin desagertu egiten da beharrezkoa espada. Hemen beharrezko bihurtzen baduzu espainola eta Euskara ez, biztanda zer egiten ari zaren. Hor ez dago elebitasunik, ez dago hizkuntza biren arteko berdintasunik, hori gezurra da. Zerbait salatu nahi bada Euskara ahul dagoelako, hori salatu behar da. Eta ez, noski, atera ondorio kontrakoa, Euskara ahuldu egin behar dela, hau da garrantziak kendu behar zaiola ni, oso azarre jarri nintzen, da espero dut, orain, jokabide honekin eta norabide horrekin, iparra berriro bere tokian jarriko dela. Espero dut, baina enago seguru. Ez dakinik, da hori da galdera, zer egin beharko dugun, hain zuzena diren orientazio hauek, jaurlaritzak ere hartu ditzan kontutan, ez dakit.
Hizkuntza eredua finkatzea, honen zuzen ere euskara ardatz izatea eta euskal kurrikuluma ere finkatzea, ez? Horrik ere garrantzia baduelako Euskal Autonomia Erkidego mailako lege berri batean behintzat. Garrantzia dauko, baina beste gauza da hori aurrera ataratzea, ez? Bueno, eurek nahi dute, ez, ikastetxeak euskararen arnasgune funtzionala bilakatu, ez? Baina zertarako nik aldetu dut, osea, egia da beharrezkoa dala, ez? Baina eta hortik kanpo zer? Ikastetxetik kanpo ze dago, ez dago arnasgunerik, ez dago euskararen erabilerarik, ni beti parte hartu izan dut euskaraldian, baina fantzen astean beste lankide batekin egon izan hitz egiten, eta esan zuzten. Eta zer, parte hartu behar duz, eta bai, eta Belarri Prest, edo hago bizi, eta nire nire ustez, hago bizi, ez? Eta esaten zuzten, eta hori ez da hipokrita. Behar bada, bai, baina orduan zer egin behar dugu. Ez parte hartu, hortik kanpo bizi. Oso zaila da euskaraz egun guztian bizitza, eta nire lankideak Madrilen daz, orduan ez dakit euskaraz ez, da ni badakit, ez dakiten artean oso zaila dela euskaraz hartzia, ez dakitelako, ez dutelako ulertzen, baina hemen Euskal Herrian behintzat bai, edo saiatzia, ez? Hori, behintzat ikusten dut, ez dakit hipokresia bat da, hala ez, baina... Ez, nik uste dut hipokresia dela batetik hitzez esate euskararen alde eta euskara edatzearen alde zaudela, eta gero bitarteko nahikorik ezipintzea batez ere boterean daudenen aldetik, hau da, gobernuetatik, hori da hipokresia, ez da? Hitzezko gauza bat esan da kontrakoa egin. Normalen hipokresiaren definizioa hori da. Hemen ze gertatzen da, horren aldeko zerbait gertatzen da, baina ez jente zearen edo herriko jentearen artean. Administraziotik bai gertatzen da, ez da? Askotan, hauaz bete egiten zaie, elebitasuna eta euskararen garapena eta hitz eginez, baina gero praktikan ez da bitarteko hori jartzen da, ze jarri behar da bitarteko, hori da kontua, ez da? Lehenengo, hezkuntza sistema oso garrantzitsua izan da, ez da nahikoa. Hezkuntza sistemaren atarirainoa llegatzen da kalea. Eta kalean nagusi eta gainera derrigortu baldin bada gaztelera, euskarak ez du nola garatu, hori batetik. Nik uste dut hezkuntzatik hasi daitekela, administraziotik jarraitu behar da, oraintsu ikusi dugu sindikatuek ere ela eta lebe bereziki nola egin duten programa bat, administrazio euskaratzeko. Baina, klaro, horren ardura erantzukizuna jaurlaritzarena da, gobernuena da, diputazioena da, eta udalena da. Zergatik ez esan, Bilbon, lehengunean, lagun batek eta biok deitu genuen hitz egiteko udalean, eta jarri zitzaigun administrazioko langileak, ez dakiz emailakoa kulturakoa zen, kulturakoa, esan zengun ez, en castellano, por favor. Bueno, zu. 21. mendean gaude, mesedez, 2008an Bilbo honetan, eta entzuten dituzu gero, alkate zinotziak eta probandistak esaten, guk euskaraldia eta zera, eta hori da kontua, bitartekoa jartzea hori da, ez da, euskara egin dadin. Udaltzain baten gana hurbiltzen zara, edo ertzain baten gana, eman dezagun, premia daukazulako, jenteari ez dut uste gustatzen zaionik askori hurbiltzea, baina premia daukazulako basoaz, eta zalantza batean dago euskalduna, euskaraz egin da kaso egingo dioten. Hori 2008 urtean negargarria da. Hoi dira ipini behar diren medioak, ez da? Hor dago, hipokresiaren oinarria hor dago. Eta errudunak hor daude, eta nik uste horiei exigitu egin behar zaiela, sindikatuetatik, herri mugimenduetatik, halako herri erakundeetatik, exigitu hauek direla guztiz arrazoizkoak, arrazionalak eta neurri hauek egin behar direla. Euskaldunok eskubidea daukagu Bilbon euskal paisaia ikusteko. Da horren ardura lehenengo eta behin udalarena da. Udal ordenantzak atera behar ditu, izenak euskaraz ez inglesez, baizik eta are gutxiago erdera utzez, gaztelera utzez, izaten diren bezala gehienetan, baizik eta euskaraz egon daitez. Nik uste dut begira zer diodan. Uste dut heldu beharko dela momentu bat non euskaldunok ahaztu, desikasi egin beharko dugun gaztelera, edota frantzesa. Geure errespetatua izan dadin. Begira zer diodan, momentu helduko da, euskal eremutan batez ere euskaldunok, esan beharko dugu, ez dakit gaztelera, ez dakit frantzesa. Errespetatuak izateko modu bezala. Horraino, uste dut heldu beharko garela.
Ikusiko da, puntu horretara ere heldu beharko ote garen, eta ikusiko da ere hezkuntza legeak azkenean barnebiltzen ote dituen hezkuntza komunitateak egindako bi eskakizun argi hauek, behin zirriborroan eskakizunak jasotzeko epe hori amaituta. Baina gaizaldatu behar dugu eta nazioartera begiraren jarriko gara, azken egunotako Ukrainako gerraren bilakaerari hain zuzen ere heltzeko, gerraren dinamikaren ez jakintasunetik ez ikusten dugu guztiok gertatzen ari dena, kezkaz, ziurgabetasunaz ere, baina gaiari heltzeko hain zuzen ere, bat egingo dugu zuzenean Asier Blasekin EHUko zientzia politikoetako irakaslearekin, pantaiaren beste aldean daukagu. Eguerdion, Asier? Eguerdion. Beno, azken hilabetotako erasoaldirik handiena jaso du Ukrainiak. Azken egunotan, Krimeako penintsula eta Rusia lotzen dituen zubian, larun batean gertatutako estanda eta gero Putinek gainera dagoeneko estanda horri, eginkizun horri, terroristatzat hartu duena, behin baino gehiagotan terroristatzat hartu ditu horrelakoak, eta ohartarazi du gainera gogorra izango dela erantzuna. Ez dakit nola ikusten ari zaren, azken egunotan, azken asteotan, gertatzen ari den guzti hori. Nola irakurtzen ari zara? Bueno, espero zitekeen azken batetan, azkeneko asteetan ikusi da gatazka eta gerra hau areagotzen ari zela, eskalada bat hasita zegoen, eta eskalada horren zantzuak ikusi ditugu azkeneko asteetan, orain ja da, zantzuak baino gehiago ja badaukaguna da konfirmazioa, ez da. Rusiak aspaldi baino, irailaren hasieratik hartu zuen erabakia operazio militar berezi baten eskematik gerra operazio batetara pasatzea, formalki dituko dio gerra antiterrorista bat, edo terrorismoaren aurkako operazio bat, baina de facto dana da, gatazka honetan gorakada bat gertatuko dela. Horren testu inguruan ere, mehatxu nuklearra ere kokatu dezakegu, ez? Alde batetik Ukrainari berari Putinek egozten diona, mehatxu nuklear hori egitea, Zaporizhiaren aurkako zentral nuklearraren aurkako erasoaldiak kasu, edota Putinek berak ez egiten dituen mehatxu horiek kasu, ez? Zenbaterainokoa da, arrisku hori? Bueno, arriskua hor dago, garbi dago, behin suarekin jolasten hasita, ez dakigula zer gerta daiteke. Hala ere egia da azkeneko astean esango nuke, mehatxu nuklearraren mamua pixka bat baretu egin dela. Eta badirudi, Kremlinean hartu diren erabakien artean izan dela, oraingoz baztertzea arma nuklearren erabilpen taktiko posiblea, ez da? Eta bestalde, egia da, Ukrainak jarraitu dula noizbehinka erasotzen Zaporizhiako zentral nuklearra, baina, oraingoz, badirudi kalterik ez diola sortu, eta ez dagoela bilatzen ari, precisamente, kaltetzea, horrek ekar ditzan ondorio nuklearrak. Egia dana da, bombardaketa horiekin bilatzen duena dela presionatzea, nolabait atentzioa deitzea, arriskuan daudela zenbait zentral nuklear, eta gerrarekin jarraitzen baldin bada, arriskuri areagotu egingo dela. Aipatu dugu, gerra testuinguru guztietan, ziurgabetasuna badela nagusi, ez dakit aurreikuspenik egiterik alduzun, zen nolako aurreikuspenak ikusten dituzu, zen nolako bilakara ikusten diozu gerra honi, tentsioa areagotu den momentu honetan? Bueno, aurreikuspenak egitea oso zaila da, garbi dago, baina behintzat itxura honik ez daka. Ez daka itxura honik, ez dagoelako benetan lan diplomatikorik atzetik. Hori da, benetan guzti honetan atentzioa gehien deitzen duena. Ez dago lan diplomatikorik, ez dago su-etena negoziatzeko borondaterik, bi partetatik momentu honetan, nabarmen, eta gaineraren nazioartean ez dugu identifikatzen inolako herrialderik benetan hori sostengatzeko gogoarekin. Garai batetan Turkiak egin zuen, egia da, baina Turkiak porrot egin ostean lan horretan, eta badakigu porrot horretan zerikusi handia izan zutela Amerikako Estatu Batuak eta Erresuma Batuak, ordutik ez da egon beste saiakera seriorik. Eta badirudi, printzipioz, elkarrizketarako kanal guztiak bertan bera daudela. Eta hori da benetan atentzioa deitzen duena eta egoera hau larri egiten duena. Pasatu gara
intensitate baxuko gerra batetik intensitate ertaineko gerra batetara, baina oraindik ere intensitate altuagokoa bilakatu daiteke baldin eta lortzez baldin bada lehenengo sueten bat eta gero bake negoziazio bat martxan jartzez baldin bada. Esaten duzunaren arira azalera ekar daiteke edo bai, deduzitu daiteke agian borondaterik ez dagoela interes jakin batzuk egon badaudelako? Bueno, jakina da, momentu honetan interes desberdina daudela eta mahai gainean jarri du Frantziako ekonomia ministroak gaur, okerrez baldin banaiz egin dituen adierazpenetan parlamentuan, aipatu du, gerra honekin Amerikako Estatu Batuak Europar Batasunaren lepotik aberasten ari dela, ezta? Eta hori ez dela zilegi. Orduan horrek ja adierazten ematen diguna da, badagoela interes bat Amerikako Estatu Batuen partetik, ekoa, dudarik gabe gizantzen ari da bere ekonomia Europar Batasunaren lepotik, eta bigarren interes Amerikako Estatu Batuena da geopolitikoa. Bere helmugan daukana da, Errusiar gobernuarekin eta Errusiar estatuarekin amaitzea edo gutxienez ahultzea. Orduan, bi interes horiek egiten dutena da bere eragin guztia martxan jartzea Kieveko gobernuak inolako negoziaziorik burutu ez dezan. Eta gero bestalde, Rusiak gerra ez doakiolako ondo, orain arte gutxienez ez doaki ondo, eta horrek egiten duena da bere helburuetatik urrun egotea, eta ez edukitzea benetan interes berezirik momentu honetan negoziazio bat hasteko. Egia da azkeneko hilabeteetan eta hasieran oso gogotsu zegoela negoziatzeko, baina badira bizpahiru hilabete hori ez dela inondik inora ikusten. Ikusiko dugu zertan den gerra, datozen egun eta hilabeteotan ere. Asier Blas, eskerrik asko beste behin gurean gako guzti hauek emateagatik, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Horixe, entzun berri dugu, ez? Asier Blasek egin duen analizi mamitsu hori, ez dakit zuek nola ikusten duzuen egoera, kezkaz imaginatzen dut, baina dena denez, aipatzen zuenaren aritik ez, negoziatzeko borondatik ez dagoela, ez dela ikusten, inolako herrialdeetako partetik eta kontrara ez, geroz eta arma gehiago bidaltzen ari direla, baina ikusten ari gara, ez? Egoerak luzerako irango duela. Bai, kezka guzti daukagu eta gainera gorakadoa kezka noski. Baina kezka baino haratago saiatu behar dugu beti azterketa egiten, ez da, zergatik doaz gauzak hain gaizki. Da azalez egiten diren, da azalkeriaz egiten diren azterketek ez digote laguntzen. Gogoratuko duzue Putin lehenengo agerpenak egiten hasi zenean, ja duela 250 egun, harin esaten da, 250 egun daramatzaia gerrak, ez da. Da hasieran jendeak esaten zuen, Putinek ez du hori inbadituko, pentsatu ere ez, hori zen, inbaditu zuen, eta nola inbaditu, ez da. Eta gero esaten zen, gerra laburra izango da, berehala konponduko da, begira, ikusi, da gorakadoa. Zer da gor? Nik uste dut badago eta Asier Blasen azterketa beti dira interesgarria zentzu horretan, informazio ona daukalako nik uste. Baina badago elementu bat nabarmena, Rusiari ez doakio ondo gerra zergatik. Nik uste dut ez duela lortuko eta ez du itxurari gainera lortuko duenik, gerra horietan oso garrantzitsua den elementu bat eta da eremuaren lurraren okupazioa. Ez du lortzen, nik uste beraiek espero zutela gutxienez, lehen Krimean egin zuten bezala, gero Donbassen da okupatu egitea eta hor okupazio hori mantentzea modu egonkorrean. Ez dute lortu. Kontraerasoa etorri da eta atzerakadoaz. Da nik uste horrek behartu ditula bestelako berriro ere, bestelako erasoak misilen bidez eta hegazkinen bidez egitera eta gainera bueltatzea Kievera eta ez da. Hori dago lehenengo ondorio bat, da pista horrek esaten digu gauza luzerako doala, eta ez doala ondo Errusiarrentzat gerra konbentzionalean. Nik uste ez dutela lortuko Ukrainan lurralde baten okupazioa, eta behar bada, okupazio irankorra, da behar bada lehen okupatua zeukaten Krimea ere galdu egin dezakete. Nik uste hori ari dela ikusten. Horrek zer dakar? Joera badakar Putinen eta agintarien aldetik bestelako bitarteko, urruneko bitarteko eta oso bortitzak erabiltzen. Misilak eta agian arma nuklear konbentzionalak ere bai, taktikoa deitzen direnak, taktikoak. Hortik dator nik uste kezka nagusi bat, eta hori ezin da deskartatu inola ere. Zeuki badauzka,
eta gerra taktiko horretan egin dezakeen hurrengo pausua da nuklear konbentzionalak nolabait esan txikiak kakotzartean erabili eremu horretan, ezta? Eta horrela behartu in extremis negoziazio bat bere aldekoa, ezta? Eta nik uste hori oso kezkagarria, eta gero elementu batzuk berak apuntatu ditunak, hola da, gerra honetan no galtzen du, momentu Rusia doa galtzen, Ukrania gartzen du ikaragarri, ze bere lurraldea txikitu egiten ari dira eta jente asko hiltzen, baina Europar Batasunak galtzen du asko, eta ari gara ikusten. Galtzen du ekonomian, galtzen du maila estrategikoan, eta berriro kokatzen da, eta Frantziak adibidez ja nota eman du, ezta? Berriro kokatzen da Europar Batasuna estatu batuen menpe, eta bere estrategiaren menpe, eta hori oso arriskutsua da. Estatu batuak urrun daude, bere estrategia mundu guztira eratzen da, eta nik uste konsideratzen gaituztela Europar Batasuneko herrialdeak tresna bat. Sakrifika daitekena, lehenago ere, beste mundu gerratan sakrifikatu izan den bezala. Da hori da gauzak modu errealistaz aztertzea, eta nik uste behar dugula, eta jenteari esan behar zaio argi eta garbi hori dela benetako eszenatokia. Beraz, inork baino gehiago behar dugu guk irtenbide baketsu eta diplomatiko bat. Europarrok, Europar Batasuneko, noski lehenengo Ukrainako jenteak, jente gaixoa, ez da? Eta hori nola lortzen da, seguruenik oraingo blokeen bitartez ez. Beharko genuke emergentzia egoera batean mundu mailako indar bat, nazio batuen erakundea ondo balego, mundu mailako indar bat, bakea inposatu egiten duena. Azkenean bakea inposatu egin beharko delako, ez da? Da hori da gure kezka. Ondorioak ikusten ari garelako, ez da? NATOren adarkipean egotearen ondorioak Karmelok ondo azaldu duen, ez da? Baina deigarria da, ez? Hala eta guztiz ere, Europa mailan ez egotea, ez? Diplomazioaren aldeko aldarri indartsu bat? Bai, ez dago negoziaziorik hasita, eta ez da hasiko nire eta kontuan hartu behar dugu, ez? Putin galtzen ari dela, konturatzen ari da, ez? Eta Ukrainak Krimearen zubia erasotu zuenean, Putinen alako simbolismoa eta egoa zauritu zauen. Eta hortaz, horrelako erantzunak eukiko ditu, ez? Erantzun neurrigagabeak, ez dakit, espero dut ez egotia eraso nuklearrik, baina, bueno, behintzat mehatxua hor dago, eta mehatxuarekin eta beldurra horrekin jolasten dau. Eta Putin Errusia arriskuan ikusten badau, eta gerra galtzeko posibilitatea ikusten badau, basakeriarekin erantzungo dau, ez? Eta niri asko harritzen dau, ez? Europar Batasunako eta Amerikako estatu batutako agintariek hain lasai egotia eta negoziazio bat sortu edo behintzat ahalmen batzuk ez egitea, ez? Europa suizidatzen ari da? Europak ez dauka politika propiorik, ez nazioartean, ez defensan, ez mundu mailan, eta Europa daukan gauzari larriena da, bigarren mundu gerraren ondoren jarri zen estatu batuen menpe, estatu batuek indarra handia eta legitimazio handiare lortu zuten bigarren mundu gerran, eta baliotu egin dute hori Europa menpe jartzeko, eta gainera ahultzeko, da Brexitek ahuldu zuen Europar Batasuna, seguruen estatu batuak gorratzean ibili ziren ere, eta oraingo gerrak ahultzen du gehiago. Nik uste dut, Europarra eta mundu guztia beharko genuke nazioarteko erakunde bat, bake egoera hori derrigortu egiten duena. Eta ez daukagu, da nik uste hori bilatu beharko dugula. Edo ONU aldatu, nazio batuen erakunde aldatu sakon, eta lortu benetan eraginkorra izatea, edo bestela, halako blokeen arteko liskarra gero eta handiago hauek, benetan emergentzia egoeran jar dezakete planeta osoa. Ja, ez da bakarrik krisi klimatikoa, hau ere bada, ez da? Hirugarren mundu gerraren hotzak ere entzuten direlako, ez da? Ez da broma, ez da broma. Ikusiko da, zenolako bilakaera duen honek ere, eta solasaldia amaitzen joateko eguneko beste gai bati helduko diogu,
labur bada ere, gaurkoan Azpeitiko udalak herri batzarrera dituelako herritarrak, gogoratu Statkraft enpresa norvegiarrak bi parke eoliko egiteko iragarpena egin ondotik datorrela hau, ezta, eta gaurkoan herritarrek izango dutela hain zuzen ere proiektu eoliko berri hauen berri eta eztabaidatzeko eta pentsatzen dutena plazaratzeko aukera ere izango dutela, ez? Dena den eta honekin batera ere berriro ere proiektu eoliko handien edo parke eolikoak sortzeko egitasmoen aurkako mobilizazioak ere iragarri dituzte, esaterako Arabako mendiak azke plataformak biharko. Nola ikusten ari zarete? Energia berriztagarrien eztabaida guztia, izan ere alde batetik ez badirudi argi eta garbi, ez? Badagoela kontsentsu bat, trantzizio bat egin beharko dela, ez? Eta berriztagarriak horren parte izan beharko direla, ez? Baina zen nolako kudeak eta zenolako eredua izango da, ez, hemen izango duguna. Hemen gauza positibo batzuk ikusten ditut, eta gero, ez dakit, besteak, hortan, gabitz. Gauzak era ezberdin batean egiten ari dira, eta, behintzat, proiektuaren inguruko informazioa herritarrekin landuko da. Hori, behintzat, zeu zer da, ez? Azpeiteko bilerara, Norvegiako ordezkari bat hurbilduko da, hortaz, hori positibotzat hartu dezakegu, ez? Eta beste Statkraft honen helburua, Statkraft publikoa da, ikusiko. Baina bere helburua Iberdrola eta Endesari aurre egitea da, ez? Hortaz, bebai, beste gauza behintzat positibo edo behintzat, Baina, bizka bat aztertzen egon naz Statkraften proiektuak, ez? Eta Espainia osoan sortu nahi ditu, adibidez Cáceresen, Toledo, Alicante, Murcia, Castellón, Ourense, Gipuzkoa, eta Gipuzkoan, ez? Eta adibidez Cáceresen hasi da. Eta proiektua aprobauta dauko, baina bertako deitzen da Talayuz herrialdean, bertako alkatea kontra dau, ez dauelako bertako enpresa kontuan hartu, ez da bertako enpresariak eta langileak, ez ezebez. Hortaz, bera, Statkraft noregatik etortzen da, bertakoa badana enpresa erraldoi bat moduan herrialde horretan kokatzen da, inplantatzen da, eta bertako lurrak esplotatzen ditu, ez? Eta hori ikusi dugu, ez? Latinoamerikan gertatu da moduan, hemen igual gertatzen ari da. Orduan, hori da, ez dudana ainargi positiboa dena la ez. Hori nun kokatu behar da, gero hori ikusi behar dugu hemen parke eoliko bat Eskoitza eta Aramaixo bitartean kokatu nahi dute, AHT-ren obren albuan, eta nire ustez, ni bertan arrasaten jaionaz, eta bertako mendiak asko ezagutzen ditut, eta ez dakitalako parke eoliko erraldoi bat eraikitzea positiboa izango denik lurraldearako. Baina, hortaz, badaz gauza positibo batzuk, baina beste batzuk ordia ez dakitzelan aztertu. Letra txikiari erreparatu barko zaio orduan, Carmelo? Txikia eta handiari, nik uste dut, lehenengo hemen beste emergentzia handi bat daukagu, ez da, berandu gabiltza. Toki guztietan da mundu mailan oso berandu gabiltza, egoera oso larri eta gero eta larriago baten aurrean, eta da klima aldaketa eta planetaren beraren bilakaera ikusi egiten dugu eta sentitu egiten dugu, ez da, nola uda honetan sentitu egin dugu, planeta mailan, toki guztietan, ez da, prozesu hori geldi ezina da, eta gero talarriago izango da, beraz, berandu gabiltza berriro ere, gerrak ipintzen gaitu, berriro gaza, berriro petrolioa, eta historia horien aurrean, eta ez dugu pausu sendorik ematen benetan, ez da. Hori esan da, adibidez eolikoetan, orain, tikiz-mikiz jarri gaitezke bai, baina egia da EAen eolikoetatik 5% ekoiztea bakarri lortu dugula, oso gutxi da. Nafarroan askoz aurrera godoaz, adibidez, 26% da eolikotik lortzen dira. 5% ez da, ezer, horrek esan nahi du petrolioa, gazak eta oraindik satirik handien hartzen dutela. Hemen daue dira oso kutsagarria eta oso kezkagarriak, ez da, klima krisiaren aurrean, gaza eta petrolioa, eta deskuidatzen bazara ikatza da bate daki nuklearra ez den berpiztuko, ez da? Horrela gaude, osea, egoera hori da benetan alarmantea. Orduan, hasi beharko dugu, lehenengo kontua hasi beharko dugu,
seriotan, da sakon eta modu zabalean energia berriztagarriak erabiltzen. Gero, zeintzu dira berriztagarriak? Eolikoa da bat eta beste batzuk, ez da? Mendietan jarri daitezke, itsasoan jarri daitezke, baina espabilatu beharko dugu da nonbait. Gero fotovoltaikoa, bueno, hor daude plakak, egin beharko dugu, nonbait egin beharko dugu, ez da? Eta norbait egin beharko du. Iberdrolak egingo du? Bueno, Repsolek egingo du? Nik begira zer egin duten. Negozio borobilak egiten dituzte eta krisian horretaz baliatu euren negozio egiteko dago pobretzeko, hori da realitatea, ez da? Ordan ze tresna behar dugu. Norvegiako enpresa publiko bat litekena da, hori holding bada, egundoko irabazia ditu, ni begiratu dut 1.600 milioi euroko irabaziak izan ditu igaz, 1.600 milioi, benetan holding bada, Brasilen eta hainbat kontinentetan baditu inbertsioak, bueno, enpresa publikoa da, konpromiso batzuk har ditzake, niretzat uste dut gauza positibo bada gaur bertan egingo duten bilera horretan konpromiso hartu du alkatearekin da herritarrekin egongo dela han, esplikazioak ematen, hori positiboa da. Da gero ikusi du debate bat, espabilatu beharko dugu eta debate horretan aurrera egin. Baina bai argian da bai berrian, Urko Apaolozak eta Iñaki Petxarromanek planteatu dituzte idea batzuk oso interesgarriak. Petxarromane dio, hobeto da herririk herri eta autonomia handiz egiten diren energia unidade txikiagoak, ez da? Bueno, halako saio batzuk badaude, hor dago Oresa, hor dago gure herrian ere ean halako fotovoltaiko erabiliz plaka handiak eta hor dago alegina, ondo dago, baina dana pentsatu eta soluzioa bilatu beharko ditugu, ze ari gara tikizmikiz debate hauetan atzeratzen eta gauza larritzen ari da. Nik bakarri diot, espabila gaitezen debatetan da proiektutan. Eta egin dezagun, ahalik eta ondoen, baina egin dezagun Ze nik uste dut hori dala premia. Gustatuko litzaideak gaurko debate horretan egotea, baina, bueno, lehenengo doazela herrikoak. Ez izara leku guztietan egotea. Eta ez, baina antola ditzagun geure herrietan guari gara, antola ditzagun debate horiek eta praktika. Gure herrian pausotxo batzuk ematen ari gara, ikusiko. Hemen, utzi behar dugu, gaurko solasaldia azmarketa guzti hauekin eskerrik asko beste ingurean izatagatik, Maialen Ferreira eta Carmen Holanda, eta jarraian eguneko albiste nagusiak, Carolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan.